Arluxetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza: errinozero, izena, zoologian, errinozerotidoen familiako ugaztun perisodaktiloen izen arrunta. Tamaina handikoak dira, eta beren ezaugarri nagusia, adar bat edo bi dituen buru luzea izatea da. Gorputza sendoa da, eta hankak motzak dira eta hiru behatzez hornituta daude. Azala lodia, zimurra eta ia hilerik gabea da. Guztiak herbiboroak dira. Bost espezie daude: Afrikan errinozero zuria eta beltza, eta Asian errinozero indiarra, jabakoa eta sumatrakoa. Arluxetiztegi entziklopedikoan ondorengo sinonimoa topatu dugu errinozero hitzarentzat: errinozeronte. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Pako Aristiren gauza txikien liburua saiakeratik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Egun osoa mamut eta errinozero hietxoen atzetik eman ondoren, iluntzean akituta, suaren inguruan esertzen zen ahozabalik istorioak entzutera.